200 profesional inguruk transfusio eta giza eunen Euskal Zentroan lan egiten du. 4.000 metro karratuak ditu, hauetako 2.400 metro karratu berriak dira. Instalazioetan odola bere eratorriak eta giza eunak tratatuak dira, hauek transfusio bat egiteko baliogarriak izateko. Honetaz gain, Euskal Autonomia Erkidegoko ospitale guztiak, bai publikoak zein pribatuak, hornitzen ditu. Osakidetza Euskaldunon ongizatea bermatzen duen makina erraldoia da, eta makina hau martxan jartzeko zentro hau funtsezkoa da. Odol emalerik gabe ez dago transfusiorik, ez da jarduerarik gure ospitaletan. Donazioa gure sisteman dugun ekintza solidario itzela da. Eta horregatik, zentro honek bere biziko zeregina dauka. Transfusio eta giza eunen Euskal Zentroa dagoeneko Europan erreferente bihurtu da, garatutako teknologia dela eta. Urtean 50.000 pertsonek transfusio bat behar dute, eta 1.500 giza euneren bat.